Kaixo danoi, gaurkoan Arrasateko beste musikari bat izango dugu gaurkoan Galdegazte saioan. Ezagutu daigun zein dan bera. Punk rock doinuak izango ditugu gaur protagonista saioan. Arrasaten, Bergara eta Taungo kideez osatutako Añube taldeko abeslaria Aitor Bedia izango dugu eta protagonista. Hans izenez ezaguna da Bedia eta musikari izateaz gain baita gizarte hezitzailea izan ere. Atzera, begira jarriko gara jarraian izan ere 2008an sare sozialetan lehen abestiak argitaratu eta gero iaz 2022an autoekoiztu zuen taldeko partaidekin batera lehen lana Hansek. Adi lagunok Ruper Ordorikaren zaindu maite duzun hori kantua ere izpide izango dugu eta Oñatiko Txantxiko ikastelako elkarrizketatzaile finekin gonbidatuak izango duen solasaldian. Bai, ikusiko duzue. Izan ere Aitor ez dakigu eguzkirik sartzen ez den lekuan egotea gustuko duzu edo ikusentzuleok lasai egon berehala ulertuko duzue esandako honen zergaitia nondik datorren eta ez dakizkigun bestein bat kontu ere. Bediak kantuak sortzeko erabiltzen dituen hitz gehienak bizipen pertsonaletatik abiatutakoak izaten dira. Taldearekin batera sortzen duen musika ez omen da punka, bai ordea holtza gainean erakusten duten jarrera. Beraz, har dezagun jarrera eta has dadila gaurko punk rock musika festa. Imanol Beloki, eman egurra! Aitor Bedia, ongi etorri Galdegaztera. Hau, Aitor, ezaututu hau, apurtxoa gaitxu hau, aurkezpen bideotxuan. Zer moduz? Ondo, abentxe, hauekin, a ber. Gaurkuen, Oñatiko Txantxiko ikastolakoak etorri die, zeuri galderak itxera, eta platuan ditugu gurekin Etxaun, Nora eta Ane, eta errealizazio gelan berriz, saioa jarraitzen egongo die, Arantxa, Naiara eta Ibai. Kaixo, zeu ibe? Kaixo. Bueno, prest, Aitorri galderak itxeko eta pixka geixo esauketako? Bai. Gure zuenien. Bale, ba. Hans deiketatu eta zure ezizen hori onundi dator? Debatxeko tonto geixegat izen zen gaztetan, klase egun baten lagunekin elkartu eta bate, Hans el topo, bestia, txorra izen zen eta hor geratu da. Biziozorako izango da. Bueno, zuzara Añube musika taldeko abesla gisa, eta nondik etorri zen taldean izena eta taldia? Egisa da, lehen esan da moduen Ruperren abesti hori askotan abestu honik, baina inkluso jakin barik esan gure guen. Jakin barik esaten den bilen. Añubian da honori eta bestia eta jakin barik. Eta gerora entzun hauen izen hitz hori, hainbat aldiz tal, eta, ze hostia, eta baserri hori Añubien da, eta Añubia da, eta bestia, eta interesau nintzen apur bat, esplika guztien zezan, eta mentzau jaten hitz kuriosua. Eta bai gero zedian egitxura eta esto, bai fandala hortik apur bat iluna, apur bat esto, eta izen politxa pentsau jaten, eta aparte, bai da izen bat igual gaztien artien, nere inguruan behintzat, ez ezaguna izen dana, eta hori berreskuratu guran be bai. Igual, Añubia, gure aitxe jaunak eta erabiltzen amenitza igual bada gaztien artien igualez. Izen horrekin bataiatu zabien zeuen taldia, noiz azizitzien, apurtxo bat, zema denpora zoize taldiakin, zein jozu oinartu lan, labur biltzeko lan, azkar bat. Esango nauke, ondo baldiman abil, 2020ko bukaeran, hor, edo inkluso urtarrian 2021an elkartu nitzela Bergarako lagun pare bateaz, eta bazkari batik ginen. Eta konfinamentua etzan, baina bai euen toke deke da hori, ez? Beratzitan danok itxien gomi gitzela, eta bestia. Etxaga familiarrian sartu gitzen gaztetxe garrura, eta gaztetxeenan sortu ginen, gitarriakin, bestia, eta ezautu nauen bertan taldekidean salsofoia, Julen Garmendia. Eta txirula eta zikusi nagoen bestia, eta esan ginen, zeo zein bio. Eta horra ziginen 3 pertsona bakarri Beñat González, ni eta Garmen apur baten saietan, eta nik konfinamentuan inako kantuak. Zema sarie oin, osotasunien? Oin 6 sarie. Dano batzeko lanak? Bai. Gainera hori herri ezberdinetakoak, lanien danok, batzutan saia izaten da, berandu xamar geratu bigare, eta gero baten bat goiz fan bida, bostetan esnatu bidalako, bestia, baina moldatzen gara bintzat.
Bai, eta oinatin grabe duzu azkenengo bideoklipa oinatiko lehen lerroa taldeakin eta zela sortu zen kolaborazioa? Hori euren asunto izan zen. Aitorre Geirokin jako kanta